Josuk 32 urte ditu eta 3 urte dira apustuen amets gaiztoa atzean utzi zuela. Jolas modura hasitakoa infernu bilakatu zen gero, baina gaur egun prebentzio saioak ere eskaintzen ditu ikastetxeetan. Gurekin da Josu Viana. Kaixo, Josu. Txaldeon. Etorri, Josu. Beno, Josu, 32 urte dituzu eta jokalari ohia zara. Bai, hori da. Bueno, ni 18-19 urterekin hasi nintzen, oso modu sozialean, lagunekin bat taberna baten, gu egoten ginen tabernan apostu makina jarri zuten, eta guretzako nobedade bezala, hasi ginen apostuk egiten, eta, astetikan astera apostu bakarra egiten genuen, nire lagunak hola egon zien luzaroz, baina ni geroz eta gehiagora jo nintzen, eta azkenen asko komplikatu zitzaidan dena. Bai, esan daiteke hasieran, esan dugu, ezta, soziabilizazio kontu bat zela, ezta, lagunen artean, baina gerozu bakarrik jarraitu zenuen. Bai, hori da. Askotan oso modu sozialen sartzen da, lagunekin, zerbait eraten dezun bitarten edo futbol partidu bat ikusten dezun bitarten, baina aiatzen da momentu bat, batzuk joera ezberdinak izate dituztela. Nire kasun gehiagora juntzan, hasi nintzen geroz eta apostu gehiago egiten, azkenen egunerokotasun bihurtu arte, eta geroz eta. Eta apostu makinak eta online ere bai, ezta, Josu? Bai, normalen, hasi bai apostu makinetan egin nula hasiera, baina gero ja egunerokotasun bihurtu zanen, ja online bidez izan zen, eta jendek ez ikusteko baita beste metodo bada. Bai, ezkutuan, esaten duzu beraz, ezta? Hori da, azkenen bi bizitza eramaten dituzu egoera hortan zaudenen, eta nire kasun, nire bizitza jokoarekin neuken bizitza hori izkutatzeko modu bakarra, edo modurik argiena ikusi nuna izan zen, online bidez jolastea, eta horrela izan zen, bai. Eta bihurtu zen jokua obsesio bat, 24 ordutan egun osoan buruan zeneukan gauza bat? Bai, guztiz. Ni ja hasi nintzanen egunero apostuak egiten, azkenen 24 orduan hori daukazu burun, eta zure bizitza horren ingurun juten da. Nik hasi nintzen, esan dizuten bezala, lehenengo apostu bakarra egiten, baina gero ja geroz eta diru gehiago behar non, ni dirurik gabe geratu nintzen, nire ingurukoei dirua eskatzen hasi nintzen. Hori galdetu behar genizun, agian jendeak hori galdetuko dio bere buruari, zu gaztea zinen, gaztea zara oraindik ere, eta dirua nondik ateratzen zenuen? Bai, nik inoiz ez diru arazorik izan, ze, ni 17 urtetatikan udaratan lana egiten on, orduan, diru kantida bat izaten on, gero urten zehar, nire lagunekin juerga botatzeko edo zer gauzetarako, eta ez neuken inungo gastu berezirik. Orduan, diruz arazorik ez neukan. Baina, ja behin apostu mundu hasten zeanen, diru guzti hori bukatzen da, lehenago alaberan dugu, eta gero ja, juten zea pausok saltatzen. Lehenengo nik gurasoi diru eskatu, lagunei diru eskatu, neska lagunari, eta aiatu zaitezke, edo zein lekutara izan daike lapurtzera, nire kasua ez da izan, baina, azkenen bakoitzak limite batzuk jartzen ditu, eta saltatzen juten zea, ez dakizun hor arte. Gero etorriko zen, diru hori nola itzuli, ezta, zorpetzen, joango da pertsona noski, ez eskatutako diru hori gero nola itzuli eta zein itzuli, ezta? Bai, azkenen ja oso bizitza komplikatu egiten da. Zu ja, esan dizuten bezala, ni lehenengo ja familiari zor nion dirua, gero ezan nire lagun askori zor nien, gero neska lagunari baita ere, eta, denbora pasatzen jutena momentun, jendek diru eskatzen dizu, zuk ez daukazu dirurik, gaina adikzio baten sartuta zaude, eta infernua bilakatzen da egunerokotasuna. Kopuru zehatzez dizugu galdetuko, baina diru asko zor zenuen, Josu? Bai, diru asko, bai. Ez dit inporta ez da diru kantidadea esatea. Nire kasun nik laguntza eskatu nonen, gutxi gora bera 20.000 euro zorretan egon, baina dirua ez da gauzari garrantzitsuna, momentun bai, edo hemen esplikatzeako garaien bai impactatzen doan zerbait dela, baina niretzako azken finen hori gutxienekoa zen. Nik laguna galdu nitun, neska lagunare galdu egin nun, familiarekin ere oso erlazio txarra izan nun, orduan nire
ibilbide horretan, gehien galdun hona izan dirua, baizik eta nire zoriontasuna eta nire ingurukoekin momentu honak izatea. Eta zuk diozu gezur batean oinarritzen dela orduan bizitza, ez da? Bai, guztiz. Esnatzen zean momentutikan, ohera juten zen arte, denbora guztin gezurrak esaten jumarra daukazu, eguna pasatzeko, ez daukazu beste irten biderik. Nik gurasoekin hitz egiten baldin banun, eta dirua zornien momentun beraiek dirua nun zegoen esaten baldin bazeaten, gezurra esan beharra neukan. Baina nire eskalagunarekin berdin, nire lagunekin berdin, eta denbora guztin gezur baten zaude. Baita ere, jokatzea zoazenen, jokatzen aizean denbora guzti hori, gezurra esan beharra daukazu, ezin dezu esan jokatzea zoazela, baizik eta edo kirolaitea juntzeala, edo beste edozein gezurra esan beharra daukazu guzti hori tapatzeko. WhatsAppak ere aipatzen dituzu. Zuke mezu bat jasotzen zenuen bakoitzean, bazenekiela, hemen arazo bat datorkit, ezta? Bai, kontutan izan azkenen nik ja ez neukela erlazio sanorik nire ingurun. Nire erlazio guztik kutsatuta zeuden egoera guzti honekin, eta orduan mezu bat jasotzen baldin banon, edo norbaitek deitzen baldin bazin, oso zaila zen izatea mezu bat esateko Josu zemu zaude. Baizik eta azkenen egoera honek, egoera hontako zerbaiten inguruko mezu bat izaten zen. Eta ingurukoek bazekiten zu zerbaitetan sartuta zeundela? Bueno, zekitena zen, diru falta bat neukela eta dirua eskatzen niela eta ez niela bueltatzen. Zer zegoen horren atzetikan ez zekiten. Azkenen jendek pentsatu ezak igual drogatan egongo da, edo ez zuten ulertzen nundik nora jungo zen nire arazo hau, ez egiten zegertatzen zitzaidan, baina garbi zegona da zehoze neukela eta izkutatzen ari nintzela momentu guztin. Eta zu, Josu? Zu zenbateraino ohartzen zinen edo ez zinen ohartzen zure arazo bataz? Ohartu, eske ez dakite, galdera hori erantzutea ez da oso erreza. Nik momentu hortan ekin azan, nun sartutan egon, ze arazo neuken ekonomiko eta diru hori apostuetan gastatzen nahi nintzela. Baina hortikan hori da gauza bat, baina nik enitzen konstiente benetako adikzio bat neukala edo orain dakiten guztia horrek ez nekin ezer. Eta noiz egiten du klik kontuak? Noiz erabakitzen duzu hau kontatu egin behar dut? Hau esan egin behar dut? Azkenen, nire egunerokotasuna da kontatu dizuetena. Azkenen arazok leku guztitatikan, aiatzen da momentu bat ja, nik nire gezurrak ere ez nitula sinisten. Ja, eguna etorri, denbora guztien gezurra, momenturen baten ja, baina honeaino iristen zea, eta ezin dezu horrekin jarraitu, ja oso gaizki sentitzea, ansiedade asko, eta benetan konturatzen da momentu baten zerbait behar dezula. Ez dakit laguntza psikologikoa edo zerbaiten beharra badaukazula. Eta nire kasua hori izan zen, 27 urterekin gutxi gora bera. Ja konturatu nintzen ez zinula gehiago, oso gaizki sentitzen nintzen, gehien bat mentalki oso gaizki, eta orduan erabaki non laguntza eskatzea. Zenbat urte ordurako jokoan, Josu? Bueno, ni hasi baldin banitzen 19 urterekin gutxi gora bera, ez dakit oso ondo esaten, 18-19, arazoarekin 22-23 urterekin hasiko nintzen. 27 urtera arte izan zien, 4-5-6 urte oso komplikatu. Erabaki zenuen lagun bati kontatzea, aurrena ez da? Bai, eske bain hori gogorazten pixkat sentimenduk moitzen nahi zaizkit, baina bai, azkenen momentu bat iritsi izan, lagun horrekin erlazio oso onaz neuken, eta benetan ez izan galdetzen ari nun zegoen diru guzti, baizik eta konturatu nintzen bere begietan lagundu naizela. Eta esan zen, Josu, ze gertatzen zaizu, ni laguntzeko nau, eta igual ditz zer dan, baina atea barra daukagu ontatikan. Eta nik uste momentu hortan, bai derrun bau nintzela, eta hori izan zela nire gaur egungo bidera arteko prozesuaren hasiera. Eta gero gurasoak etorri ziren, ezta? Bai, bueno, ja behin hor kontatu nunen, ja izan zen, baian eskalagunari kontatu nion, familiari, lagunei, eta bueno, izan zen oso momentu gogorra, baina gogorra bezain positiboa. Ze azkenen nire inguruko guztik
lasaitu bat hartu zuten alde batetikan, bazekitelako behintzet nola lagundu zeiketen nahi, zer zegoen guzti horren atzetikan, eta behintzet ikusi zuten bide bat neri babesteko eta neri laguntzeko. Eta bueno, egia esan oso gomendagarria da, olako arazoren babalin baukazuk kontatzea. Nik lehenago egin barko nuken zerbait izan zen, 4-5 urte iraunitun kontatu gabe, baina bueno, lehenengo hilabeten kontatzen baizu, noski askoz errezago bihurtzen da dena. Josu, eta kontatzen duzunean, zer da esaten duzuna? Bueno, esaten duzu 3. edo 4. orduan, ze lehenengo negar besterik ez daizu ateatzen. Baina esaten dezuna da, hori, arazo handi badaukezula eskutarten, ze diru zordezun, zertan gastatu dezun dirua, eta gutxi gehiago, azkenen zure buruarez dago oso zentratuta ez zer garbirik esateko. Azkenen zure burua dago, hori. Zurrunbilo batean. Bai, dudari gabe. Eta orduan oso komplikatoa zerbait zentzuduna esatea, esan dezakezun bakarra da, arazo daukezula, laguntza behar dezula, dirua zortezula eta barkatzeko eskezin dezu askoz ere gehiago esan. Ludopatia hitzarekin konstiente zinen? Ez, ni konstiente nintzen bakarra zen, diru arazan eukela, eta jokuan diru asko gastatu nola. Baina pauso hortatikan, zu esaten ari zen pauso hortara, konturatu nintzen behin ludopata asoziazio baten sartu nintzen momentu. Hor bai ja behin beste jendearen historiak entzuten dituzunen eta ikusten dezunen beraiek bezalakoa zehala, hor bai konturatzen zehala, ostras, benetan nire arazoa hori da. Ez da dirua falta zaizula edo ez da jokoan dirua gastatu dezuela, baizik eta adikzioa dela. Errenteriako ekintza bibe elkartean laguntza jaso zenuen, ezta? Bai, hori. Zer da errenteriako ekintza bibe elkartea zuretzat? Hombre, niretzako izan zen salbazio bat. Azkenen nik ez nekin nundik nora jo barnon, oso gaizki sentitzen nintzen mentalki, eta gehien bat nire ingurukoi inien min guztiagatikan. Hori niretzako zen egunero neuken zerbait burun, eta hori buelta ematea asko kostatu zitzan zerbait. Bera egite izuen lehenengo gauza pauta zehaz batzuk eman, eta horrekin behintzea hasten zea argi pixkat ikusten zu daukezun bizitza guzti hortan. Eta niretzako izan zen guzti honen hasiera eta oso garrantzitsua. Eta bideo hori hasita, beste erori aldirik izan duzu? Bai, ni hor hasi nintzen, duela 4-5 urte, eta bertan egon nintzen urte eta erdi edo 2 urte, eta nik konturatzen nintzen aurrera pausok ematen ari nintzela, baino niko handikan galdera asko neuzken ere burun, eta inkietude asko. Alde batetikan, esan dizuten bezala, egunero bueltak ematen ari nintzen, nola egin ezaken egin nuen guztia, azkenen dudan jartzen hon, ni benetan pertsonana nintzen, ala hori guztia egiteko, ze gertatzen ari zitzaidan. Autoestima falta neuken, nire buruarengan konfiantza guztia galdunon, duda asko neuzken nire buruarekin, eta bildurra bai esaten, eske, Josu, guztiontara jatu baldin batzea, gehien maite dezun jendearekin, zeiteko gaizea zu. Eta nik egia esan, momentu hortan oso momentu zaila pasatu nituen. Bai nik eta bai nire ingurukok, Eta guzti horrekin, jatu zen momentu bat nik ez nula bide garbirik ikusten, eta rekaia bat izan. Duela 2 urte eta erdi gutxi gora bera, eta hori izan zen nire momenturik okerrena. Hor ja nire neska lagunak utzi zin, gero nire lagunei berriz ere kontatzea eta beraiek nirekin egon zien eta beraiek asko lagundu zeaten, baino berriz ere kontatu behar izate hori eta berriz ere maitezun jendeari faiatze hori oso komplikatu izan zen. Eta nire gurasoentzat, nire familiarentzat baita, oso momentu komplikatuk. Behin ja hor nengola, esan hon, hemendikan bai ala bai atera barra daukat, eta hasi nintzen ekintza bidez aparte, hasi nintzen ni psikologo batekin nire burua lantzen, konturatzen zera izan gertatzen, zergatik iritsi nintzen prozesu hortara arte, zergatik egin nuen maite nion jendeai, zergatik engantxatu nintzen horri, gauza pila bat, zergatik 18 urtekin hain mutil zoriontsuan nintzen eta iritsi nintzen 27 urtetara nire bizitza guztiz destrozauta, zergatik nintzen zoriontsu, zergatik pila bat ziren, nik ez neuzkena garbi eta esplikazioa behar nun, ze
gauza askotarako oso pertsona razionala naiz. Eta esplikazioa behar non guzti hori buelta emateko eta berriz ere jakiteko nire norabidea zein zen. Orain zer modu zaude, Josu? Oain oso ondo, oain egia esan etapa berri baten, oso zoriontsu, eta bueno, behin nila hobeto sentitu nintzen momentun, erabaki non hau hontan ezin zala geratu, ez dela Josuk hau bizi izan do eta sakago, eta pen erabaki non jendei laguntzeko kapazitatea neukela, baita beharra eta baita gogoa. Orduan hortan murgildu da. Ederra. Ederki, guk asko eskertzen dizugu, Josu, kontatu diguzun guztia, hori da ederra gainera, ez da, buelta ematea badagoela, eta mezu hori zabaltzea. Maitane Ormazabal hortxe dago bere lekuan, eta berak ere zurekin hitz egin nahi du. Joango zara beraren gana? Bai. Eskerrik asko, Josu. Kaixo, Josu. Lehenik eta behin, zorionak, zergati horien bila joategatik, Eskerrik asko. Benetan zorionak. Bueno, guk beti lehenengo galdera egiten duguna, zein izan da, Josu, zure egin dizuten galdera, komentariorik deseroso edo mingarriena? Bueno, egia esan horrelako asko ez ditut izan, baina nahi min gehien egiten ditena da etiketa kontua. Niretzako etiketatzea nire arazoa kronikoa dela, ni ludopata bat naizela bizitza guztirako, niretzakoa 100 kiloko harri bat gaina botatzea bezala. Nik badakit ze arazo daukaten, badakit zer kontrolatu beharra daukaten, baina etiketa horrek egia esan min pixkatit ditela. Josu hori baino gehiago da, ez? Bai, hori da. Bakoitzak bere bizitza daukau, bere gauza onak, bere gauza positibok, negatibok, baina ni hori baino askoz gehiago naiz. Eta etiketa horrek pixkat momentu batzutan baldintzatuko banindu bezala sentitzen dut. Josu, jokuak zurekin jokatu du? Dudarik ez. Azkenen, 18-19 urterekin hasten zeanen da, uste duzu guzti hori kontrolatzeko gai zehala, eta gainean kirolen oso murgildutan egon, nahi kirolak ikuste asko gustazitzen, da uste non kontrolatzen on zerbait zala, eta nintzela el mejor, baina gero konturatzen zenako azkenen erabat murgilduta zaude hortan eta infernua bilakatzen da. Hemen askotan entzuten dugu ez da, joku bat bakarri da, edo apostu txiki bat eta listo, edo baina ez da ezer. Zer esango zenioke hori esaten duen pertsona bati, Josu? Hori dela guztiaren hasiera. Zure hasteko modua jokuan hori izaten da, eta gaina esango nuke drogarekin edo beste zein bat adizioekin berdin gertatzen dela. Hasiera hori berdina da, ez? Denok hasten geha, ondo pasatzeko bezala, eta nire kasune berdina zen, ondo pasatzeko bezala hasten zean zerbait, baina azkenen garbi dagona da, nik gaina ikaslei asko esaten diet. 20 pertsonatako gela baten baldin bagaude, 20 pertsonak droga probatzen baldin badegu, oso posible da zuetako norbait engantzatzea. Eta honekin berdina gertatzen, nik kuadria guztia hasi ginen, igual 8-10 pertsona, eta ni engantzatu egin nintzen. Hemen, Josu, jokua oraingo gazten heroina bihurtu dela esango zenuke? Gaur egun horrela esaten da, eta egia esan, nik ekintza biden asko ikusi dut, gazte jende pila bat, 18-19 urteko jendea oso engantzatuta dagoela. Azkenen berez 18 urtera arte ezin da aposturik egin, baina gero realidadean kalen ikusten duguna ez da hori. 15-16 urterekin edozein tabernatan, edozein lekutan ikusi dezakezu jendea apostuk egiten, eta 18 urtetarako jendea guztiz engantzatuta dago. Zein da egin dezun gauzarik mingarriena jokuarengatik? Niretzako mingarriena dudarik gabe da, nik maite deten jendeari begitara begiratu eta gezurra esan. Hori baino mingarriagorik niretzako ez dago, eta nik gaur egun maite dituten pertsona guzti horiek, nire neskalaguna ezik, beste guztik hortxe ditut egunerokotasunen, eta batzutan behitzen die begitara, eta esan, hain pertsona honak izan zeaten erekin, eta gaur egun ez egun demostratzen ari zeate hori, eta nik indeten guztia egin batzutan hotzikara sartzea ezkidet, eta tristura puntu bate bai.
Bai, hemen gogorra da orain izten izan ez, neska laguna galtzeraino. Bai, eske gaina oso pertsona garrantzitsua izan zen prozesu guztien, ze egunerokotasunen nerekin nei laguntzen zion, 24 orduk, hortara zegoen, nei beti laguntzen eta nei apoiatzen, baina nik lehen komentatu duten bezala, zerbait blokeoa sentitzen nun, ez negon ondo, ez non sentitzen guztiz evoluzionatzen nahi nintzenik, ez non sentitzen ni izaten ari nintzenik, duda asko neuzken, konfiantza falta, burua... Ez zegoen ez, hor bere lekuan. Burua ez ondo sentitzen, eta horrek itezina zen, berekin ere ondo ez egotea, eta berari nik nahi izan gabe min asko egitea. Eta orduan, azkenen oso pertsona garrantzitsua galdu non biden, baina hori izan da nire bizipena, eta hortikan ikastea besteik ez egatzen. Gaina, ez duna bestei egiten dugu mina, baina norberari mina egiten nahi garelako ez, orduan, lehenengo zuri da mina egiten nahi izana, bestari baino. Bai, dudai gabe lehenengo nik nire buruari egiten diot, baina azkenen pertsona horiek ez dute inungo errurik. Nire lagunak ez dute inungo errurik pasatu dutena pasatzeko, nire familiak ez da, eta pertsona horrek ere ez duen inungo beharrik hori pasatzeko, eta hala ere, egunez egun horre egoten ziren guztiak nahi laguntzeko. Orduan, seguro esperientzi bat izan da denontzako. Bai, eta gaur egun ikusten dezula zerbait positibo bezala gertatutako guztia eta gero, nola konportatzen ari gehan denak eta ze pertsona dauzketen nire ingurun, baina oso momentu gogorrak izan dira eta zoriontasuna galdu dituten urte asko. Hemen Josu, joku etxe askok, leiorik gabe, musika asko, zarata, soinua, esango genduken leku itxia, datafono asko, preparatuak daude nahita hortarako? Bueno, hori dudarik ez dago. Azkenen ni holako lekutan ez naiz egon, oso gutxi ikutu ditut horrelako tokiak, baina bai egia da, azkenen hori horrela baldin badago oso ondo pentsatutako zerbait dela. Azkenen egiten dutena zu sartzeko horrelako apostu etxe batean, eta ez iteko konstiente ze hor dudan, zenbat ordu pasatu dezun, eta ez iteko konstiente zer ez, edo gaua dan, goiza dan, eta horralik eta denbora gehien egoteko. Tristea da, baina azkenen... Alaxe da, errealitatearen hori da, errealitatea da. Josu, berriro erortzeko beldurra daukazu? Bai, bueno, beldurra ez da hitza, baina bai egia da, azkenen oso konstiente egin behar duten zerbait dela, ze gertatu zitzaidan. Orduan, oso garbi izan behar dut zein nahi zen, ze debilitate daukaten, eta oso zentratuta egon, inoiz gehiago ez gertatzeko. Nik bildurra hitza ez nuke jarriko, baina bai errespetua eta oso garbi izan behar dut ni zein nahi zen eta nondik natorren eta zer egin dezaketen da zer ez. Lehen, Josu esan dezu ez, gazteei ere hitzaldiak ematen dizkiezu eta zuk seguro, beraiekin zaudenean nabarituko dezu, zuk esaten dezunaren arabera, jendea reakzionatzen hasten dela, konturatzen zea, zeinek izan dezaken jokuarekin arazoren bat edo zerbait? Bai, 15-16 urteko gazteekin, 17 urteko gazteekin egoten naizenen hori oso garbi ikusten da zerbait da. Ni etapa guzti hortatik pasatu naizelako. Orduan, esperientzia daukazu hortan ez, Josu? Garbi ikusten da, bai konportatzeko eran, urduri jartzen die, bat hau ez da ibeitu, ikusten die... Keinu horietan, ez? Bai, oso garbi ikusten da, eta askotan zaila egiten da beraiengan agerturatzea edo beraien historia nirekin konpartitzea, baina ez dago konpartitu beharrik momentu askotan, baizik eta ikusi ze gertatzen den, eta pixkat lagundu, nik nire esperientziaren gandik, eta ez esan ez berak zer ez duen egin behar. Baizik nire esperientzia kontatu, eta berak hartu dezala guzti hortako gauzarik positiboena. Bai, etorriko da. Beste paus hori eman barra balima dauka kontatzekoa. Bai, hori da. Baina askotan nebintze gertatu izan zait, 16 urteko baten gana juten balin bazea esan ez zer ez duen egin behar, horrek retxaza handia sortzen du. Aldiz esaten bai ozu, neize gertatu zait behitu zegoeratan egon naizen, eta nola bizi izan deten nire bizitzako 6-8 urte, horrela beretzako ere asko zerrezagoa da gauza positiboak hartzea guzti hortatik. Hori da. Bueno, eskerrik asko Josu, eta azkeneko gauza bezala guzti hone ikusita eta hontaz hitz eginda irtera dauka honek Josu, eta egin daiteke. Egin daiteke. Hori da. Ni esker Josu, pasa ezakezu berriro, ara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Maitan, eskerrik asko Josu.
oso ondo. Xeri, lasai, zure lekuan, Bai. atxeden hartu pixkatxo bat. Eta mezu hauek denak garrantzitsuak dira, ez jokatzen ari denarentzat bakarrik, baizik eta inguru osoarentzat, ez da lagunak, gurasoak, bat denak erne egoteko kontu bat ere badelako, ez da? Bai, bai. Azkenen dudarik ez, pixkat konportamendu batzuk diela arazo daukeun guztiak egiten ditugun gauzak daude, eta hori bai adigon behar gala, ze azkenen inguruko asko egiten duena, bueno, ez dakit, arraro dago pertsona hau eta, bueno, pasatuko zaio, baina realidaden gertatu liteke adikzio baten barrun egotea eta arazo handia izatea.